Ez komisioak, ez baldintzak. Gozatzen jada de guzti hauek abantaila. Aurkitzen BBVA egin aldu zuregatik. Ezagutzen guzti zure mugikorretik egin ahal duzuna. Konbat selfie eta baino gutxiagoan 10 minutu. Alduzu hacerlo eroso desde el móvil. Eta erabiltzen zure kontu berehala. La laguntzen behar duzuna. Para hasi BBVAn. Aurkitzen guzti la informazio zure gidan behar duzuna BBVA. Deskarga la app lider munduko banku mugikorraren arabera Forrester. Zuri kontatzen nola ireki zure kontu erraz eta azkar konfiantzarekin BBVA. Eta baduzu bat zalantza harremanetan jartzen gurekin. Kontsultatzen la zalantza gehiago oizko erekitzean bat kontu BBVA. Ostiralero zuri ematen ideia para atera el máximo alderdi zure apera. Aurkitzen las aukera de zure app. Hau Smart Friday zuri aurkitzea proposatzen dugu tresna eta kontseilu erabilgarri para zu. Esperientzia talean sartzen da eta aurkitzen gehiago aukera para zure egunez egun. Ezagutzen berehala zenbat ordainduko por la hipoteca de la etxe de zure amets?